Opa. Opa. Pixka tarra da esango zutena, baina uste zutaz maite bendu naizela. Bueno, falta zitzaren nahi gaur. Egiten. Bitu, oso jatorra ematen dozu benetan. Benetan, Baina enau oso ondo eta etxera jogonaz, bale? Bal, txoin. A ber, oso direkto izan az igual. Nahiko, bai. Baina nire lan az, Mira, konfiantza pixka hartzeko. Itiz, bi galdera, joku bat. Joko bat. Bi galdera eta bi erantzun. Eta hola konfiantza pixka egiten dugu. Zergatik erantzun behar da galerak. Zakatu zer galtzeko. Gainaz gara berriro ikusiko. Ez? Venga, bale, bai, gota. Bale, zer da nigandik gutxien gustatu zaizuna? Gutxien. Sin filtro. Bai, sin filtro. Giputxi flipa bat ematen dozula. Venga. Zeratik? Hori bigarren galdera da? Ez, bale, a ber. Bi esango zuz eta. Bai. Bale. Azkarra zea, Venga, zure txanda. Nire txanda. Bota. Ez dakit zer aldetu. Barreina esan aldotzut? Bali dago ez? Bai. Ba, zer da nigandik itxin guzti jatzuna? Zure jertxia. Ejertzia? Txaketa, Horrek ez da balio. abrigo... Hori ez da egia, horrek ez da balio. Zeratik ez? Beste zerbait. Begi politxegia juzula. Bueno, hori guzti jata.